Maiatzaren 2an abiatu ziren Nafarroako Ahal Dugu alderdiko primariak, idazkari nagusi eta herritarren kontseilu berria hautatzeko prozesua. 3 hautagaitza aurkeztu dituzte. Laura Perezek gidatzen duen Lana 2019, Eduardo Santos buru duen Martxoak 20 eta Francisco Espinosak ordezkatzen duen Derecho a Decidir Esentzia 15M. Larun batean amaituko da kanpaina, baita militanteentzat bozkatzeko aukera ere. 3 hautagaiekin bildu da 11 telebista proposamenen zio eta ezberdintasunen berri izateko. Nafarroa osoan euskara ofiziala izatea aspaldiko aldarria da. Herritar guztiek euskaraz ikasi ahal izateko eskubidea dute, baina hizkuntza eskubideen zonifikazioak ez du hori bermatzen Nafarroan. Sare publiko zein pribatuan ikasi duten gazteek ikas prozesua bukatzean euskara gaztelania bezain ongi ezagutzea da beraz, helburuetako bat, baita euskararen lehenespena. Euskarak izan dezan gaztelaniaren maila eta inplantazio berbera. Bere egiten ote dituzte hautagaiek aldarrikapen hauek? Bai, konpartitzen dut, helburu bezala gustatuko litzaidake euskara ofiziala izatea Nafarroa osoan eta ikastetxe guztietan ikastea. Baina hori ezin da egin alde batetik bestera edo momentu batetik bestera, ez? Orduan hori da herritarren borondatetik ateratzen. Eta horretarako lan handia egin behar dugu gaurko gizartearekin. Lehenengo pausua izango zen ez dakit zonifikazioarekin aldatzea, baina pausuz pausu eta helburu bezala bai, konpartitzen dut. Bai, baieztapen horiek erabat konpartitzen ditut. Linguista guztiek dakite lurralde batean herritarren ehuneko gehiak baino gutxiago hitz egiten dutenean hizkuntza hori desagertzera kondenaturi dagoela 50 urte baino gutxiagoko epean, eta nahi duguna da 50 urte barru Nafarroako populazioaren ehuneko 75 gutxienez hitz egitea euskara. Guri gustatuko litzaiguke euskara guztion hizkuntza denean guztiok behintzat maila bat izatea nun euskaraz bizi ahal izateko Nafarroa osoan. Orain arte ez da horrela eman, zonifikazioa hortarako gainditu beharko litzateke eta gu horren alde gaude, eta orain arte eskubide berdinak, eskubide linguistiko berberak izan ez dituztenei gehiago eskaini, hori pixkanaka berdindu ahal izateko. Eta noski baietz hezkuntza osoan edo behintzat diru publikoa jasotzen duten eskola guztietan, zergatik ez euskara eskaini ere. 2008 urtean iritsi zen krisi ekonomikoa. Iritsi eta kolpatu egin zuen nafar gizartea. Lan eta bizi baldintzak asko okertu dira. Langabeziak gora egin du, baita aberatsen eta txiroen arteko tartea ere. Eta naiz eta Nafarroa krisitik ateratzen ari dela entzuten den, pobreziak eta prekarietateak gora egin dute. Egoerari aurre egiteko politika ekonomiko jakinak beharko dira, zerga politikan aldaketak enplegua sustatu. Oinarrizko eskubideetan, bai hezkuntzan, osasungintzan, enpleguan gehiago inbertitu ahal izateko behar ditugu politika ekonomiko progresiboagoak, eta zentzu hortan guri gustatuko litzaiguke bere egunean egindako zerga erreforma aldatu eta haratago joan, zergatik gutxiago ordaintzen dutelako gehien dutenek, eta hori izan ez dadin, horrela izan ez dadin beharko genuke aldatu. Bestalde, guk proposatzen dugu zorraren auditoria eta gainera gizartearekin egindako auditoria, zergatik badagoelako zorraren parte bat behintzat ustelkeriatik etor daitekeena edo bankuekin negoziatutako gehiegizko interesekin, eta horren aurrean pentsatzen dugu auditatu behar dela ordaindu aurretik, batez ere zilegia ez den zorra ez dugulako zergatik gizarte osoa ordaindu behar. Alor ekonomikoari dagokionez, guk ebitazinezko aldaketa sartu nahi ditugu sisteman gehiengo sozialaren onura ekarriko dutenak. Ordainketa sistema liberalizatzearen aldeko apustu egiten dugu. Ordainketa sistema bankuen eskuetan dagoen bitartean, gure dirua eta zorra haien eskuetan dauden bitartean, bankuen menpekoak izango gara. Ordainketa sistema eta diru elektronikoa liberalizatzeak abantaila handiak ditu. Lehenengo eta behin, iruzur fiskalarekin bukatuko litzateke. Ez litzateke hain erreza dirudunentzat ingenieria fiskala erabiliz zerga saihestea, nola eta legeak ahalbidetzen dituen trikimailuak baliatuz onurak erabiliz. Ordainketa sistema eta diru elektronikoa liberalizatzeak bestalde,
abantailak lituzke oinarrizko renta unibertsalaren alorrean ere, galdetzen zenidatanen aretik. Erreza litzateke kontu korronte handienetatik eurak eskuratzea beharra handiena duten familien kontuetara pasatzeko, eta azkenik, ordainketa sistema liberalizatzeak likidezia eskainiko dio altxortegi foralari. Momentuan bertan jasoko genuke edozein eragiketa ekonomikori legokioken ordaina bere tasa berehalakoan aplikatuko litzatekelako, eta horrela ez genuke zorpetu beharko kanpoan maileguak eskatuz. Zergaren kontuarekin, Europarekin zein bertze komunitateekin konparatuta, gure zerga da nolabait mailaren azpian. Orduan, margen handia daukagu nolabait zergak igotzeko gure ongizate estatua ordaintzeko, eta hori jendeak ulertu behar du. Horrekin zer eginen genuke, nolabait eredu produktiboa aldatzea, alde batetikan, eta garapena eta ikerketa bultzatzea. Ezeren gaur arte izan dugun eredu produktiboa agortuta dago eta aldatu behar dugu. Eta gure eredu produktiboa izan behar da zirkularra, herritarra, gertutasun subiranotasunari lotuta, eta azkenean bermatu behar dugu jende guztiak nolabai oinarrizko errenta bat izatea. Horrek esan nahi du lan egin gabe edo lan egiten, gutxieneko soldata bat izan behar dute bizitza modu duin batez aurrera eramateko. Aldaketa politikoa eman zen Nafarroan 2015ko uztailean. Aldaketaren zutabe garrantzitsua izan da UPNren erregimenaren eraistea. Bestelako aldagaiak ere baditu baina terminoak. Zer nolako Nafarroa proposatzen dute hautagaiek? Nik defendatzen ditudan ideak 18. mendetik ona plazaratu diren idearik iraultzailenak dira. 18. mendean Frantziako iraultza sortzen da. Erregeari boterea kentzen zaio eta modu batez edo bestez klase sozialak egituratzen dira. Orain botere hori nafar guztien artean banatzeko, herriari boterea eskaintzeko baldintzak daude. Demokrazia zuzena eta demokrazia representatiboa konbinatzen dituen eredu bat proposatzen dut, nafar bakoitzari dagokion herri suberotasun kuota itzultzen diona. Modu batez edo bestez, gure etorkizun kolektiboari eraingo dioten erabaki orotan parte hartzeko albidetzen duena. Guk pentsatzen dugu ez garela erakundetara iritsi dagoena ontzat emateko eta ez kuestionatzeko behintzat dagoen eredu ekonomiko eta soziala. Orduan, ikuspuntu hortatik gu joango ginateke haratago eta pentsatzen dugu erakundeak gizarteriaren zerbitzura jartzak suposatzen duela gizarterian ematen diren aldarrikapen horiek jaso eta muturreraino eraman. Besteak beste, zorraren auditoriaren kontura, guk uste dugu gobernu batek botere demokratikoa jarri behar duela edo lehen etxi beharko lukela botere ekonomikoen gainetik eta balioan jarri. Orduan, guk nahiko genuke hurrengo gobernua lideratu batez ere politika ausartagoak eramateko. Aipatu bezala, guk uste dugu, bideratuko bagenu Nafarroako gobernuak, pisu gehiago emanen genioke nolabait eredu produktibo berriari eta eredu sozial berriari. Eta hori eraikitzen da beitikora. Udalgintzarekin lotuta, nolabait jendeak erabaki dezan bere herrietan eta beraien gertuko eremuetan zer egin eta nola egin. Eta gero, beste pausu bat izango da apurtzea nolabait orain arte izan dugu trama ekonomiko guzti hori, ez? Eta hori Nafarroan egiten da, Nafarroako gobernutik, zeren Nafarroako gobernuak menperatzen ditu soziedade publiko guztiak, eta horiek dira bultzatzen dutena ekonomia Nafarroan. Espainiar estaturako koalizio gobernu baterako akordioa lortzeko helburuz, aurrez aurre bildu ziren 2016 urteko otsailean Podemos eta PSOE, IU eta Konpromisen bitartekaritzarekin. Kontsultare egin zuen alderdiak bere oinarrietan PSOE Ciudadanos balizko gobernua babesteari buruz. Eta Nafarroan, marra gorri alda PSN aldugu alderdiarentzat, zein koalizio desiratuko lukete hautagaiek?
Eztabaida hori gure kasuan Nafarroako asanblada erabaki beharko luke eta behin ondorioak akordio programatikoaren helburuak bete diren ala ez ikusita horren arabera erabaki. Baino besteekiko dugun ezberdintasun bat da guk nahi dugula Podemos aldugu irekiago bat nun berdin zaigun Podemosekoak diren ala ez, berdin zaigu izena emana duten ala ez, beti ere helburu berdinak baldin baditugu. Gizartean, eragile sozialek helburuak bilatzen dituzten bitartean elkarrekin joateko guk ere alderdi moduan nahi baldin badugu eraldaketaren aldeko erraminta bat izan, hortarako batzutan gure sigla ere alde batera utzi beharko genuke. Bueno, ez dakit, hemendikan 2 urte barru, herritarrek banatuko dituzte kartak berriro ere eta ikusiko dugu segertatzen den. Orain arte, guk ikusita, badaude nolabait bi blokeak, batian dago erregimen zena, ez? Alde batetikan PSN, PP eta UPN, eta horiek Nafarroa ulertzeko modu bat daukate, ez? Identitariagoa eta nolabait eredu produktiboa berberan, ez dute mugitzen. Hori, eta bertzaldetikan badago nolabait gizartea bultzatzeko prest dauden bertze 4 partidu, ez? Gure blokea bigarren honetan dago, eta bloke horretan guk nahi duguna da nolabait lehenak izatea. Zemotako gobernua izanen den hemendikan 2 urte barru ez dakigu. Baina guk gure programa jarri nahi dugu mahai gainean eta nolabait eraman eta Nafarroako gobernutik bada hobe. Nafarroan, demokraziaren historian beti irabazi ditu hauteskundeak bloke berberak, abstentzioak alegia. Abstentzioa, arrazoi batengatik edo bestearengatik bere burua kanpoan ikusten duen jendea, bere burua representatuta ordeztua ikusten ez duen jendea, eta etxean geratzea erabakitzen duena da. Guk jende horrekin kontatu nahi dugu amesten dugun aldaketa handia sortzeko, eragiteko. Edozein kasutan, hitzarmen edo paktu politika gure asanbladak zehaztuko duen zerbait izango da. Ez da unilateralki erabakitzen alden zerbait, ez idazkaritza orokorretik, ez eta hiritarren kontseilutik ere. 15 mugimenduko espiritua bereganatu du Espinosak. Lurraldera errotutako alderdia nahi du Perezek, erradikalki demokratikoa eta feminista. Santosek berriz prestakuntza politiko eta soziala behar dela uste du. Helburua berdina dute hiruek, ahal dugu 2019an gobernu berriaren burua izatea. Zein ezaugarrik egin du ezberdin, hautagaitza bakoitza. Ire hautagaitza ez da beste biekiko kontrajarria, kontrakoa. Beste hautagaitzetan oso idea onak daude. Denak baikara Podemoseko alderdikideak eta pensamendu lerro antzekoa dugu. Hori bai, nire ideiek dimentsio berria dakarkiete, faktura tekniko berria dakarkiete haiek proposatzen dituztenei. Nafar guztiei erabakitzeko eskubidea bueltatzen diegun neurrian. Hori aurrerapena handia da, ez da ahuntzaren gauerdiko estula esaten ari naizena. Aukera dugu gure arerio politikoei errepresentazio irabazteko, UPN, PP eta PSNeko jendeari esateko. Zuk ez nauzu ordezten, emaidazu nire soberotasun kuota eta nik erabakiko dut zer den egokiena bai niretzate individualki aztertuta, bai eta erazabalagoan gizarteko partaidea naizen neurrian. Bueno, batez ere martxoak 20 hautagaitzarekin alderatuz bestearen helburuak gure dokumentuetan sartu bait ditugu. Batez ere martxoak 20 hautagaitzarekin ditugun ezberdintasunak dira hemendik Nafarroatik hartu nahi ditugula erabakiak eta Nafarroari begira. Pentsatzen dugu ezin dela Podemos aldugu bezalako alderdi bat Madriletik Eduardo Santos diputatu izan da bertan lideratu, ezinezkoa da, eta gainera 2 urte hauetan barnetik ezagututako gabeziak konpontzeko baditugu neurri ezberdinak eta askotan berritzaileak ere Podemos irekiago bat lortu ahal izateko. Behitik bera eraiki dugula. Nolabait, nola izan da oinarrian ziren militanteek eskatu digutena lidergo bat egitea eta lidergorik orala izatea. Eta esan digute, begira, medio guztiak izan dira kontzentratua instituzioetan eta parlamentuetan, eta bertan bera utzi dugu partidua. Ez dugu ezer eraiki, ez zirkuloetan, ez udaletan, eta hori berreskuratu behar dugu, nahi eta ez, eta berrindartu, berpiztu behar dugu nolabait partidu hau, zeren aukera polita da mendikan guztien artean eraikitzeko.
Eta hor dago desberdintasuna, besterik ez, behitik gora egindako mugimendu bat dela, eta nahi duguna da talde sendo bat egitea eta egitura sendo bat egitea.